Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaurko bideoan ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan pilak paraleloan nola kalkulatu ikusiko ditugu. Aurreko bideoan pilak seriean ikusi genituen eta kasu honetan paraleloan ikusiko ditugu. Zueko gorazteko aurreko bideoan pilak seriean eusenean tentsioak batu egiten ziren eta intentsitatea beti konstante mantentzen zen. Kasu honetan desberdina izango da, justo kontrakoa. Bi pila ditugunean paraleloan jarrita, konstante dun mantenduko dana tentsioa izango da, beraz, 12 volt izango dugu eta intentsitatea batu egingo da. Beraz, kasu honetan 200 amper izango da. Beraz, hau dana, zirkuito ekibalentea egingo bagenu, pila bakarra jarriko genuke, eta pila 3 voltekoa izango litzateke. Intentsitatea kalkulatu ahal izateko, omen legea erabiliko genuke, non tentsioa berdin intentsitatea bide resistentzia, eta intentsitatea berdin tentsioa zati erresistentzia. Beraz, intentsitatea 3 amperekoa izango litzateke, polo positibotik polo negatibora, 3 amper, eta birpaso txiki bat egiteko, paraleloan ditugunean pilak tentsioa konstante dun mantenduko da eta intentsitatea gehitu egingo da, eta seriean ditugunean justo kontrakoa. Intentsitatea konstante dun mantenduko da eta tentsioak batu egingo di. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.